dute euskaldun kopurua igo dala eta euskararekiko harremana leundu indala. Esan nahi dut, lehen erdaldundan jendeantzat ere uste dut euskan presentzia ohikoagoa egin dala, ezta? Jende horrentzat. Arrostasun sentimendu hori gutxitu indala. Arrostasun sentimendu hori diluitu inbeharko da egune baten, ezta? Nola ditzeko, herri elebidun bat ezagutzeko, ba, pausuak emon bardia eta horietako bat hori da, ezta? Lehenengo taen, euskaldun estan jendeak arrostasunez ez begiratza euskaldun mundua. Hori gertatu izan da, asko oraindik ere bada hola bizi dagoenik, baina sorte apur bateaz marginala bihurtuko da denboraz, jende hori. Belaunaldi berriek bultzatuta. Etorriko dire garai hobia nik uste. Baldin eta araki ausartak hartzen badie, baldin eta komplejurik gabeko erabakiak hartzen badie, eta batez be guk euskaldunok kompleju bari jokatzen badugu bizitzan. Hori ezinbesteko ariketa da. Esan nahi dut, uste dut gure, bai euskalduna, bai hemen, Gasteizen, bai Zorrontzan, bai edozen Euskal Herriko txokotan daukagun etxairik handiena da geure burua. Ez Espainia, ez Madrid hartzen dien legeak, hartzen dien legeak, etxerik nagusiena, inoiz izan bagenu frankismo garaian eta beste sasoi batzutan zu modu gainea zehatzean, ez da, identifikatu alba da kanpoan egon zala etxaila, gaur egun etxaila barruan dago, eta gu gara. Eta gu hori da, gu akonplejatu bat, da guk eukigen keniek eta handikapik handiena. Eta aldi berean esatuzu, baina eta hortxe dago, giltza eta hor dago soluzioa. Euskaldun bat konplejatuta sekulako tragedia da. A ereduan ikasi duzu edo B ereduan ikasi duzu eta gero eskatzen dizute euskara mail bat ez daukazuna. Ezin izan duzun hartu. Hori da desastre bat. Eta gaur egun oraindik ere Gasteizen A ereduko eskola bat baino gehiago dago. Eta orduan, esatu zu, jo, ze kulpa daukate hemen ikasten ari direnek. Ez daukate errurik. Eta gero aterako dira hemendik, eta ez dakite euskara. Eta hori beredintzako da, arazo bat. Arazo bat. Arazo bat lan egiteko, arazo bat komunikatzeko jente batekin, arazo bat zure inguruan gertatzen ari dan kultur batekin, ezin duzulako ulertu, gu orain ari gara egiten bi labur metrai, eta gurekin dagoenetako batek ez daki. Eta orduan, bueno, guk berarekin hitz egiten dugu erderaz, baina igual guk biok euskaraz ari gara, eta berak eten gabe dauka gabezi hori. Ez? Utsune hori, eta ze kulpa dauka. Egin aldu jakina alegina ikasteko, baina askotan ere nik uste dut mundu euskaltzaletik oso harin esaten dela hori. Osea, hizkuntza bat ikastea, hizkuntza gutxitu bat ikastea, ez da, ez. Inbertitu behar duzu denbora eta dirupia bat. Ez da, debalde. Neharreba joan zen Bartzelonara, eta lehenengo egunetik bat zeukan katalana ikasteko aukera debalde. Ba, hemen ez da hori. Hemen zure dirua eta denbora desente inbertitu behar duzu euskara ikasteko. Hau da, ez da, jo, ba, ikasi. Ba ikasizuk txinera, ez? Osea, niri jakin hemengo hizkuntza da, hemengo eta baina zuri ez badizut eskolan eman, eta zure etxean ez badago euskaren aldeko jarrerarik, ba zu apartatu zaituzte mundu horretatik. Eta gero esatu dizut ikasteko. Gaur egun 16, 17, 18, 20 urte deko zen edonok, 40 deko zenak bebai, ikusten dugu. Mujeres y hombres y viceversa. Entzuten duen musikie, 80% inglesez edo gaztelaniaz da. Saieste zinera, zuzuket irratiz jeipinken bazu, denda batera bazua, edo zein lekuten musika hori dau. Ikusten dugu zen pelikulen 100% praktikamente, dire gaztelaniaz, eta zinera joaten bazara Hollywoodeko eredu konkretu batekoak.
irakurten da bezen liburuen eguneko ez dakizen bat, dire erderaz, edo inglesez, edo euskeraz, ez orduen, klaro, gure badozu, bere modie beste bat izetie, modiezek sortzen deu. Ba, guzti horrek orduen, hori ez badugu aldatzen, ba, joango dire, guri ez dan beste moda batera, eta da, zai ez dezen, amabost urtegaz da, no joan gara modara, eh? Nik amabost urtegaz, entzuten eguen zutagar, entzuten eguen negu gorriak, eta ez dakizer. Orduen, klaro, oin beste batzuk die, eta amabost urtegaz da, nok segidutzegu modieri, klaro, gure sesoien zan super guai, estilo hori, jersea hundiz, ekizakizlako prakak, tipo makarrilla edo lan, eta oin, ba, hori adibidez aldatu egin, eta oin hori ez da modan dauena. Eta oin modan dauena, ba, ez dira ez dakizelako euskal taldiek. Eta gero, klaro, euskal taldiek buru bat araten badabe, joango gara atzetik, eta eba egin gotzegu esaten komerziala diela. Eta orduen, gure mundu txiki hau, ze iru milioi gara, danok, kontuten hartute, eta hortik euskaldunek izango gara milioi bet, claro, gure mundu txikia guk mugatzen badugu eta guk esaten badugu hau bai eta hau ez, inok ez duzen modie, inok ez duzen eduko. Eta gero, Euskal Telebistak egiten duen gozo bakarra bada, Telecinco egiten duzen programak imiteu, guta gutarrak eta ez dakiz zer, emoten da zen ereduek dire atzeatzeka jausteko modukoak, ba zer leporatuko zen nike amabost urteko bateri ezken modie segitzezu, hombre, claro. Claro, neupe segitzen egon amabost urtegaz, eta hain bebai geuse askotan, eta orduen, nik uste dator, batzutan euskeldunen akatza edo dala pentsetan dugu modiek ez dozkule eragiten, eta eragiten dugu, klaro, eta gu bizi gara bi estatu haundi, eta zentralistaren erdi zen. La semaine du Pays Basque astekarian agertu zen titularra, ez, edo Luluk abertzale jartzen zuena, eta bertan hori abertzalen look berezi bat aipatzen zuten, gero horri buruz egin zuten artikulua biziki geizki egina, funtsi gabekoa edo sakuntasunik gabekoa, oso harina eta oso aurre iritzia initz erabiltzen zituen eta egitzat jotzen zituen aurre iritzia initz. Beraz, maski lotxagarria iruditu zitean. Bai, pentsatzen dut egin zitekeela artikulu aski interesgarri bat horri buruz, datu batzuk erabiliz edo humoretik hartuz gero egin zitekeen ez da egit. Egin zitekeen beste molde batean, baina egin zuen moldean hasteko titularen gainean eman zen look barra itxura. Artikulu hori irakurriko zuten euskal abertzaleek ulertu alizateko izertzen luk hitza. Horrekin hasten zen, eta hori zen euskal zidatzerako hitz bakarra. Eta beste referentzia guztia, aski lotxagarriak, adibidez, bizarra zerratik uzten zuten abertzaleak, ekintza bat egin eta urrengo gunean, bizarra moztu eta itxura desberdina gukan alizateko. Zerratik, lokarriak zerratik sartzen zituzten zapatzetan ekintza bat egin eta korrika fite joan alizateko, hola testualki, hola idatzea zen. Beste bat zen, behira batekin, aski da ulertzeko pertsona baten reivindikazio politiko globala. Behira batekin. Zer reivindikazio eta hori ez zuen aipatzen. Hori horokorrean, hori aski lotxagarria eta euskal abertzale munduaren irudi biziki, itxia biziki, ez da hit. Bai, eta artikulu bai ez hasten zen, esan ez, kalean aurki ditzakezue, gurutzatu ditzakezue. Ez da hit. Seksualitate maskulinoa oso presente dago, ez dago besterik inguruan, baina zer da presente dagona? Benetan plazerra da presente dagona. Benetan, irutzen zait gizon askok, gozatu ahalko luketela gozatzen dutena, baina asko zere gehiago. Baina beraiek jaso duten seksualitate edua, eta gaur egun, pixka batez, ez dut nik pornoaren kontra hitz egin goinundik inora, baina
dagon eredu nagusia, ez, ba, zein da. Eta zer ematen digu horrek, ez? Eta adibidez, ba, bertxotan nesken artean sexualitateaz pila bat eta erotikaz kantatzen dugu pila bat eta igual hor raskatu gera, hor sentitzen geralako seguru, badakigulako zertan ari gera, ari gera konpartitzen, ari gera elkar ezagutzen eta tartean, esan nahi dut, ez, bolerak eta heteroak eta danak, baina ez da gizonekin bezala, askotan sentitzen dugu, puf, hau esaten baldin badet, gero ze erantzun etorriko da, nola ulertuko du publikoak, horre, uste, zekitze artistak esaten zuen, baina feminismoarentzako gorputzaren errepresentazioa beti izan dela gatazkatsua, bi indar kontra jarri daudelako nolabait. Atetikan autorrepresentazio beharra handia daukagula ez gaitzaten kanpotik irudikatu, eta guk esatekoa nolakoa dan gure sexualitatea, nolakoa dan gure gorputza, nola sentitzen dugun, baina bestetik autorrepresentazio horrek edo errepresentazio horrek beti dauka modu sexistan irakurtzeko arriskua. Eta orduan beti horrekin gatazkan edo kontzientzia horrekin ari gera bertsotan ari geranean edo idazten ari geranean beti esatet irutzen zait, adibidez gure literaturan erotikako oso pisu txikia dauka. Gizonenean ere bai, oso txiki, batez ere gizonenean esango nuke oso txikia. Eta nik sinisten dut benetan idazle horien bizitzetan erotikak beste leku bat daukala. Literaturan daukana baina handiagoa. Baina bada halako terreno bat ies egiten dioguna. Iruditzen zaite.